Gaueko 12:03 igaro diren honetan, Jakak eta Zabaletak Artola eta Martijaren aurka Zarauzko Arizba talde pilotalekuan jokatu duten Masters CaixaBank nagusiko ligaxkako bigarren jardunaldiko hirugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Jaka eta Zabaleta ziren favorito eta 22-16 irabazi diete esan bezala Artola eta Martijari. Bi bikoteak joan den astean galtzaile irten ziren, batetik Jakak eta Martijak partida estu baten ostean galdu egin zuten Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka 22-20 Barakaldon, eta Artolak eta Martijak berriz alde handiagoarekin galdu zuten Otxandion 22-14 Ezkurdia eta Iztuetaren aurka. Beraz, gaurko partida oso garrantzitsua zen bi bikoteentzat eta Zabaletak hasiera oso hotza eman dio partidari. Askotan gertatu izan zaio Jose Javier Zabaletari atzeko kuadro horietan partidan sartzea eta kosta egiten zaiola, gaurkoa horietako bat izan da eta hasieran erraztasun handi xamarrak eman ditu Etxarrengo aurrelariak. Hala ere, Jaka jokatzeko zegoela ikusi da. Azken bolada honetan asko jokatzen ari da, esango nuke San Fermin torneoko, lauterdiko San Fermin torneotik kanpo geratu zenetik sekulako joko bolada harrapatu duela. San Fermin torneoa bera irabazi zuen Gorka Ugartemendiarekin gaitzeko 3 partida jokatuta, eta oraingoan ere Mastersari hasiera ona eman dio, naiz eta lehen partida galdu zuten, nire ustez behintzat itxura oso duina eman zuen bikote gorriak. Eta Artola eta Martija berriz egoki hasi dira. Iñaki behar bada galtzaileago, ez badakigu Zabaletaren aurka jokatzea ez dela erraza izaten eta neurria hartu behar izaten zaiola norgehiagokari. Iñaki hasieran saiatu da aurreko kuadro horietan eri Jakan hasten, baina pilota batzuk kanpora joan zaizkio eta ondorioz lehen zati oso berdindua izan da, 8-6 aurretik izan dira Artola eta Martija, baina gerora 6-1 partziala burutu dute Jakak eta Zabaletak, eta hori izan da partidaren gakoetako bat. 12-9 iritsi dira lehen etenaldira aurretik Jaka eta Zabaleta, eta bigarren zatian Jose Javierren nagusitasuna nabarmena izan da. Lehenengoan ere eman dizkio epelak, jada behin partidan sartu eta berotzen hasi denean are Jose Javier Zabaletaren benetako bersioa ikusi dugu, bersio ona, ematen atzean agintzen, eta Julen Martija ia une oro zazpitik atzera zeukan, eta alde horretatik behintzat Jose Javier Zabaletak hobekuntza nabarmena egin du, eta horrek noski gero eriki aurrean abaguneak ekarri dizkio eta Artola deskonektatu da apur bat partidatik. Martijak ere atzean asko sufritu du, ondorioz 18 eta 16 iritsi dira bigarren etenaldira. Hor Artolak eta Martijak hala ere borrokan jarraitu dute, eta Iñakik, naiz eta ez duen behar bada parteko distirarik erakutsi, hor bizi ikusi dugu pilota mugitzen eta abar, baina hor azken zati horretan Zabaleta jaun eta jabe izan da berriz ere, Erikek hori bikain baliatu du, eta esango nuke gaurko partidan 22-16 amaitu da azkenerako. Jakak eta Zabaletak teorian duten hori praktikara gaur eraman dutela, ez? Jose Javierrek atzean dominatu eta aurrean Jakak bukatu, ez? Erbinudea bezala joaten da Jaka aurrera, sekulako gaitasuna dauka, hori oso barneratua dauka, hori du jokaldi kutxuna, sekulako besamuturra du, esango nuke profesional mailan ez dagoela inor tanto amaitzeko hainbesteko erraztasuna duenik eri Jakaz gain, eta hori bikain baliatu du. Zabaletarekin gainera hori partida askotan egin dezake, eta gaurkoan oso puntu garrantzitsua, funtsezkoa lortu dute. Aldiz Artolak eta Martijak sailkatu nahi badute behintzat, urrengo jardunalditik aurrera batzen hasi beharra daukate, bestela oso zail izango dute urrengo fasera sailkatzea. Ez dugu gaizki ikusi Iñaki Artola, aurreko kuadro horietan esan dugu jokoan hasten saiatu dela, besoz eta
pilota luzatzerakoan eta bizi ikusi dugu, hor frontis erdian jo eta Zabaletari gaiztoi hartzen zion, Julen Martija ere egoki ibili da, baina Zabaletak dominatzen duenean oso zaila da ari aurre egitea eta gaurkoan Urdinei horixe gertatu zaie. 22 eta 16 esan bezala, Jaka eta Zabaleta garaie, Artola eta Martijaren aurka.